Hemen argazkian gauz, hemen Maitane, Maitanen amuma eta Maitanen aitzitxe. Eta hemen lagun artean, gehiago daukagu. Zure semeetariko bat, Gehintza, Oxer falta da, bestea falta da. Bueno, Gehintza, hain aita ospetsua izatea zuentzat lagungarri izan da, zelan eran dozu hori? Bai, ni pentseta oso ondo eran dugula, eta bai, lagungarri izan da aspekto batzutan. Da, bueno, izedan eta ni pentseta lagungarri izan dela. Eta berak, bizimodu aurrera ateratzeko aholku asko emon izan dutzu, zelango aita izan da? Beti da, aita mota bat beti dauena aholkuek emoten, oso protektora da eta oso ziurre, beti dago aholkuek emoten. Hemen daukagu Maitane, zenbat urte dekozuz? Bederatzi. Eta Marko, bueno, zu Jose Antonio ditzen duzu, la Marko zelan ditzen duzu? Aitite. Aitite bakarrik? Bueno, ondo dago. Eta zelangoa da? Ona. Ona, bai gero? Bai. Ez dakit, berba asko eta diru gitxi ez daban soltatzen. Ez? Egi bada esan, Ez, diru motutzu, Oso ona da, motutzu dirue? Bai. Bueno, vale. Hemen, aspaldiko urteetan daukazuen erretegiaren aurrekaldean gagoz. Nori bururatu jakon, hau ontan sartzea, hau egitea? Buruen sartu jakon hori Jose Antoniori. Hori pintxe. Baina biherritea, zeu ditu gaiatzu? Biherritxe neuri tokatzu. Beran izena daro, baina hemen biher, neuk eta neure jente hona dekotenagaz, neure jente ben neu, hemen 32 urtien, bajarik hartu mari sekule. Eta hau, alparkeria. Bueno, hemen da behiau, bueltaka, aratona. Jentia ekartzen, Hori, jentia ekartzen. Biher neu peinote, hemen urtarkotan, biherrari hostika dimonda, nau, baina, bueno, matzuri nik eutatzen zit, noiz jubile zinen da jaio nik enien. Hori neurri beten egi izan lehikea. Bueno, orain, esan duzu, biherrari hostikadia mondotzazula, eta egia da, orain hilabete batzuk, gai serioetara pasatuz, barriro jaio zinela, esan geinkera. Ez da hola? Bai. Bani, jonitien rebizine batera medikoine eta besten hiru baipaz bi zarratute, total, eta hirugarrena ize zarratute. Eta orduen, opereztien bihotzetik, iztien neu bihotza, hemen 20 zentimetro inguruko psikiatrixe, eta gero, virus bete doztak nik sartu dazten da horrek atak ez dien gibelera eta gunturrenera. Nintzen, 9 egun koman, eta, bueno, ez da egin nizelan, baina azkenien, bizirik urtera ban, ze beraz zirugan du, bezaban emoten sentimo gani haitik. Hori izan doztien, kontatu horre guzek handik hilabetera, ez bertan. Esan dozten, zeba milagro eta zinezuzten azibiko da bela, ni hona ze modu egon da, bueno, entre eurek eta Semik eta Andrik eta bat zaiut izan dozti, ondo, zen niri aguantetakoan, nehiku... Han mantzo hongo zinen, seguro. Ez, pentsu mantzo, egon, biherran zauze lotute prisioneru. Hoi da, azkenin konsegidu naban, alboko parte bat solte iztie, ze ikusten ditzen nien, barruen lotuten hau modu leku baten, nik klaustrofobik unazelez, hori Zin abante bizaiten aban hori. Mediko egizeben eukiko handik, alde ingo zendun beldurra handiri zengo zamuduan egon da? Ez, da gero, badak izan pertzen da, gero, ibitzen behaztu inazten, zei azte, inotu zen oien, ibitzen behaztute, atzera ibitzen ikezi biher. Da nik esan dut mediko hori, nire dadien oin atzera zela nik eziko tenik ibitzen. Da esan dut, ametik, oinez urte bizu, zek etzepentzeko zu zein bizun. Bueno, 9 egun koman emon zendu zen. Bai. Ez dakit, hori zer dan? Konta iguzu, zerbaitetaz gogoratzen bazara? Nik uniko ezer ikusi ez, ezer entzunez, eta uniko ikezu amesetak, handik egunetara be, amesetak benetak gutizen moduen. Ez da, zuke gaurka bat zein zu amesetan, konturutut zara, izarrote zarin, nogetik altzente zarin nien, guzurra dala entzuna amesetie. Bai. Baina handi denporara be, zuke atara kontu, gure loa baten izunari,
Zerratu nanteri, ba, ez da, 50 euro eskatu notu zela, ez da, Bilbon ikusi tiru garito, bueno, jundakon, 50 euro, niztute, bere zorrik zure gizonak. Orduan, 9 egun, amesetan emozen duzu. Adekotu bai, amesetan. Neu txelako itxuri dekoten ez dakit, ginoan, ez dut ikusi gure argazkiri, bez, ez dut ikusi gure. San Pedro bizarri paduka? Bueno, ez dakit, jero etorrazen gure lagune Jesus Abadie, da bizita, negu baten, nareko untzinu gozten. Nareko untzinu. Da, bueno, Ez dut itxura honik ikusiko. San Pedro, que zazten, ba, gondi joan, azela bierran, da, nik hemen itxotela falta honen jo, zinileko askotara altzen, azela hemen lurrien, da, egize da. Da, orduen, ba, urro gorratzen zan duten, ez dakit, oxartin. Gero, garantzitzen moztien bilotzeko, ba, betiko, da nik izan duten, orduan hilartzien. Hori du bari. Marko, nos konturatu zinen urtengo zendula? Egun baten agertu ziren enfermera betiko moduen, neure gelara, eta behikun utzien, goitxera eta beti horre zan ziren batak, izu neu petzeoten, baina edarra oso zina. Da orduen moztien bezarkada bat, eta zaztien hori seinal jo, nada Marko. Hori seinal, onto zoiez. Esan ziren medikuri bet, mediku betorra zen, da esazten edarto hori dela seinal jo na. Markoren osasunaitik, eta hemen gagozen danon osasunaitik topa egingo dugu. Edarto. Ba, aukeratzeko modua daukagu gainera, Bai. edo Marko Txakolina, edo Maitane Ardaoa, zeuk esan, Marko? Zein aukeratuko? Maitane Ardaoa, hemen daut, Maitane izena dauka, eta, ez dakit, marrazkio, zuk egindakoa da, Maitane? Bai, No zintzen duen? 6 urtekin. 6 urteekin, eta marraztea eta asko gustatzen jatzu? Bai, nahiko ondo. Etiketa Maitanek eginiko da. Kanpotik oso polita da. Bai, Barrutik oraintxe bertan probatuko dugu. bai. Zorionak. Bueno, zuk mosto da beharko duzu, Zuk mosto da beharko duzu, ondino ez daukazu hau edateko adinik eta. Osasuna bakea eta lapiko ondo betea. Urte askotarako.